Hortaz, nire ikerketa lerroak dauzken nolabait bi adar nagusi. Bai? Adar landaretzarekin lotuta daukan adarra, bai? Nolako landaretza zuhaitz nagusiak nolakoak ziren, zenolako taksoi nagusiak zeuden, zenolako espezie mota ezagutzen ziren, eta horretarako erabiltzen den teknika nagusietako bat, eta erabiltzen dudan, gaur egun da, palinologia, hau da, polenaren ikerketa. Orduan, polenaren ikerketa eginda, jakitea daukagu zer nolako espeziak zeuden momentu konkretu batean. Nola da galdera? Bueno, bi eremu ikertzen ditugu, bai? Eremu antropikoa dena eta eremu naturala dena. Antropikoa izango litzateke aztarnategi arkeologikoan, bai, lurzoruan pilatuta gelditu diren sedimentu horietatik ateratako laginak, ateratako sedimentu horietan dagoen polena, eta bestetik Guadi izeneko ibai arro, gaur egun erdi lehor, bai, ibai korronte tartekatu da makiten arro txiki horietan akumulatutako, bai, magaletan akumulatutako sedimentuetako laginak.